lotu nitxuan ari desberdinak, ez? Produktu o proiektu solidarioak nahi ditu dela landu, gizarteari pixkat itzultzeko ni jaso dotena, eta beste aldetikan egitasmoek ematen dotzuena ez dakala zertan bakarrik monetarioa izan. Ez beste onura batzuk be egon leizkiala, eta emozionalki oso politxa dela. Delikatetxekoak artistak dira saldakitzen, orduan eitzen duten modua be desberdina da. Ez dira, zahalda eitzeko erabiltzen dian osagaiak ez dira ekologikoak, baina bertakoak dira. Zuk ikusten baduzu super edo denda baten linealian dauzen salda normalak, horrek 3 orduan egosten dira, eta ondo dago, horren kontra ez dago ez. Baina ezur salda, 20 orduan egon behar da egosten plo, poliki, kolagenua soltatzeko ezurrak. Eta horrek eitzen dau, ezur salda, izatia aberatza kolagenuan, eta izatia garestixagoa, baiz, prozesatzea ez da berdina 3 ordu edo 20 ordu. Kolagenuak itxuria laguntzen dau murrizten ezurretako molestiak, artikulazioetako molestiak egitzen ditugunak, azaleko simurrak entzen omendotza batzuei, horretarako umiak ez eukitzia ben bentaja bat izango zen eta hobeto loitzia, baina hain no entro, eta adibidez hobeto loin zeinke be orduet, ohera joan baino orduet elena oheraten baduzu zaldia, edo eta digestino hobiak euki zeinke, hor da hone permeabilidad intestinal horrendako be, mesedegarrixa omen da orduan, zoragarrixa. Itxuria, ez dakit, nik gustora hartzen dut, orduan hartzen dut horre itxikan. Eta nik beti berdina esaten dut. Jendeak erosiko dau, solidarioa dalako eta errepikatuko dau, oso nadaulako eta ondo sentatzen dutzalako. Orduan, ez da bez produkto milagro bezala saltzeran atorren gauza bat, etxu probau, ondo sentatzen dutzu? Berriz erosi. Azkenian gabiz be bai esaten, enpresa bat sortu leike, ibilbide bat egin aldau, eta bere irabazizekin mundua pizkatxo bat hobetu aldau. Orduan, Aitamari elkartiari, migrantiak salbatzen saiatzen dela itxasuan bertan, dela letraka, eitzen dutena, eta gero Azpanogiri, dela Gipuzkoako haur minbiziadunen elkartia, eurendako izango da.